Bai? Bai. Arratsalde on danoi eta ongi etorri. Prestau deun parrokitik antola deun hitzaldi honta, geopolitika, ondoren gai gehiago gauzke gendun jarrita, bai? Mundua, mendebaldea krisian, geopolitika, gizartea eta kultura, baino geopolitikan gerauko gea. Bai, ikusita hasteko ja nahiko harritu zan Adrian gogoratzikin hirugarren aldia dala, Azkoitira datorrena hitzaldia ematea, eta ez naiz ba errepikauko esatezin. Bueno, esateko daukena entzuteko prest eta berra ere egon badao entzuteko bea dauzkena esateko, eta bai ikuste gendun hainbat arlo hola azkar eta presaka, lantzik ez zaukela inungo zentzuik. Orduan, zentrauko gea arlo baten, 45 minutuz hitz egingo eta gero kantxa guretzako, osea que jun apuntatzen ze galdetu behar diozuten, Adrianei. Hemen baldin bazaude ezautze zutelako izingoa, Durangarra, ekonomiako irakasle eta Ekai Centerreko presidente. Irakasle ohia. Irakasle ohia. Abenduan utzi neban eta. Bueno, irakasle ohia. Eta Ekai Centerreko presidente. Eta gero beste proiektu batzutan sartuta baita ere, ezta? Orduan, bea danez entzun behar dauna, uste zaituztet beakin. Oso ondo. Eskerrik asko, arratsalde on, eskerrik asko danori. Diapositiba asko ditugu, denbora gutxi, bizkor ibiliko naz, zeo zer, galdetu nahi baduzue, ahaleginduko gara galderantzuen esparruan gauzak, sakontzen nahi baduzue. Mendebaldia krisian, Nereak esan dauen moduan, batez be geopolitikoan, kokatuko gara. Jakinda, geopolitika, ekonomia eta gizartea, kultura oso lotuta dagoz eta oso lotuta egon direla, 40 urte hauetan, baina al bada beste hitzaldi batean sakonduko ditugu gai horiek. Ea ba. Esan dugun moduan, mendebaldia krisian eta momentu honetan, batez be, bide gurutzean. Munduaren historian nahi baduzue, gai hau, urte hauek kokatu, bai, benetako bide gurutze batean aurrean gagozala esan dezakegu, ez? Alde batetik geopolitikan gabiltz behar bada, mundu unipolar batetik, mundu multipolar batera pasatzen, bestetik arlo sozioekonomikoan, orain arteko azken 40, 50 urteko eredu ekonomikoa agortuta dagola, hori ja guztiz onartuta dago esparru guztietan, eta ez dakigu hurrengo eredua zein izango dan, baina oraingoa agortuta dagola badakigu. Orduan, argi dago eredu berri batera joan beharko garela, baina zein izango den beste kontu bat da. Eta kulturan eta balioan, azken 40, 50 urtetan mugitu gara, nahi baduzue, posmokapitalismo, kultura arloan posmokapitalismoaren garaian, eta argi dago hori be, zalantzan ja hasi dela jartzen, eta laster, behar bada eredu berri batera sartuko gara, edo eredu tradizionalistago batera. Baina gaur ez dugu horretan sakonduko. 35 urte triangulu batean. Ahaleginduko gara apur bat laburbiltzen, gero esparru geopolitikoa sakontzen. Hor, ezkerraldean dakozue, arlo geopolitikoan batez be, urte hauek gerra hotzaren amaieratik aurrera, laurogeita hamarretatik aurrera, batez be atlantismoan, globalismoan izan dira nagusi, mendebaldean batez be, baina mundu osoan. Esparru ekonomikoan neoliberalismo delako modeloan, eta esparru kulturalean posmokapitalismoan orain hasi da erabiltzen kapitalismo woke, espresio hori, ez da? Baina bai esan dezakegula neurri handi batean laurogeita hamarretan hasi zala guztia. Dana aldatu zan 1990ean inguruan. Zer gertatu zan orduan? Gerra hotzaren amaiera. Sobietar Batasuna jausi da, ordura arteko mundua goiti behera aldatzen hasten da. Eta hori esparru guztietan. Hasiko gara apur bat hori lantzen. Arlo kulturalean, esan dugun moduan hori ez dugu sakonduko, baina bai zabaltzen direla korronte berri batzuk nagusien bihurtu direla mendebaldean batez ere. Gure, korronte, gizartearen korronte batzuk nolabait hasten direla erabiltzen, manipulatzen arrazoien kontrako burruka batean. Baina Hori gaur ez dugu sakonduko. Ekonomiaren gainbehera, bai. Esan dugu krisia mendebaldean eta krisi horren faktore oso importante bada ekonomiaren gainbehera hori. Gainbehera hori hasi zan 70etan, baina sakondu zan 90etan be bai. Bueno, hemen dekozue, ba, igual erreferentzia edo aldagai funtsezkoena, ez? Biztanleko BPG, barne produktu gordina, errenta per capita nahi baduzue. Errenta per capitaren bilakaera Europar Batasunean, bueno, hemen zenbakiak eta ez dira argi ikusten, baina bueno, hurrengoan ikusiko dugu. Hor dekozue. Urrezko garaietan, espresio hori, esapide hori ere erabiltzen da askotan, gerra osteko garai hauetan hazkunde tasa oso handia izan zen, urteko 4% inguru, eta 70etan hasten da petroleoaren krisia, gero neoliberalismoa, eta hor ikusten dugu hazkunde tasak beruntza, beruntza, beruntza jun direla, gero eta gehiago, eta azkenean kokatu gara geldotze egoera baten, estankamiento egoera baten, Hazkundearen ikuspegitik. Hemen dekozue, hori da kapitalismoaren historian zehar, hazkunde tasak 1% ingurukoak izan dira urtetik urtera, gerra ostean ehuneko, bueno, segun ze urte hartzen diren, baina 4% inguru, eta gero hortik beruntza jun gara, hasieran komentatu zan edo pentsatu zan, bueno, azkenian kapitalismoaren betiko dinamikara, itzultzen, bihurtzen ari gara, baina gero eta gutxiago, gero eta gutxiago, azkenian estankamiento egoera bateran kokatu gara, ja azken 20 urtetan Europan. Hau da, hazkunde tasak 1%-etik beruntza, estankamientoan. Bueno, gutxi gora behera, horiek dira Europar Batasunaren datuak, eta hemen, bueno, referentzia moduan, Sobietar Batasunaren, azken urteak, aztertzen baditugu, beti pentsatzen dugu Sobietar Batasuna jausi izan, hondoratze ekonomikoagatik, baina, Sobietar Batasunaren krisi ekonomikoa gertatu zan, hazkunde tasak beruntza jun ziren, baina ikusten dugu azken urteetan guk orain daukagun egoera, baina askoz hobeago zala. Eta gu gabiltz 20 urte egoera horretan. Bueno, horrekin lotuta inbertsioaren bilakaera. Zer gertatzen da azkenian hazkunde tasak beruntza, beruntza joan dela, estankamendu egoera batean kokatuko gara, eta horren atzean ekonomiaren dinamismoa falta egon da. Inbertsio tasak, hau da, enpresak inbertitzeko gaitasuna oso lotuta dago ekonomiaren dinamismoarekin. Faktore funtsezkoena, azkenean hortik dator, enpresariak gai diren ekonomia bultzatzeko ala ez. Eta hor ikusten dugu hazkunde, tasak zein punturaino dira zerotik hurbil. Bai, hori da inbertsio neta, inbertsio garbia esaten dena. Batzuetan estadistiketan inbertsio gordina agertzen da, ba, inbertsio gordin horretan gehiena da bakarrik, inbertsio zaharrak nolabait mantentzeko, inbertsio zaharren balioa mantentzeko. Inbertsio garbia da hemen importantena, ekonomiaren dinamismoa neurtzeko, eta orduan zer gertatzen da? Ez da bakarrik, ez dira bakarrik zifra abstraktuak, enpresek ez dabe inbertitzen. Zeo zer dago horren atzean, enpresek oro har ez dabe inbertitzen. Eta urte askotan gabiltza dinamika horretan. Bueno, horrekin lotuta, zorra. Azken 40, 50 urtetan egon diren arazo ekonomikoei aurre egiteko, zer egin dugu? Zorpetu. Zorpetu, gehiago, gehiago, eta gehiago, eta gehiago. Claro, zorrarekin badakizu zer gertatzen da, epe laburrera arazo guztiak konpontzen direla, zorpetzen bagara, gehiago gastatzeko, gehiago inbertitzeko edo dana dala. Baina epe luzera, zorra itzuli behar da. Eta itzuli behar da, interesak ordainduta. Eta zer egin dugu urte guzti hauetan? Zorrak itzultzeko momentuan, hori egin dugu zor gehiagorekin, eta zor gehiagorekin, eta zor gehiagorekin. Normalen izaten da hori zor, publiko eta pribatua 100%ean kokatu behar dala, gutxi gora behera, gehienez, horrela zegoen, hor ikusten duzue, 1950 eta 60an, eta krisi, horretatik aurrera, 70etatik aurrera, hasi zan igotzen etengabe. Bueno, eta horrekin lotuta, gai hau ez da ekonomikoa, baina ekonomiarekin oso lotuta, jaiotze tasa eta ugalkortasun tasa, beren bilakaera. Bitxia da, ze orain hasi gara kejatzen, bueno, pues, demografian ditugun arazoengatik eta, baina hemen ikusten da argi eta garbi gai hori ez dala berria. Noiz gertatu zan hori? 60tan eta 70etan. 70etan ja hasten da jaiotza tasa jausten tasa de reemplazotik. Hau da, epe luzera biztanleria mantentzeko emakumeko, 2,1 ume euki behar direla. Bestela biztanlegoa beruntza doia, epe luzera. Eta hori noiz gertatu zan? 70etan. Hori oso interesgarria da, ze baloratzeko egin ditugun eta egin ez ditugun politikak. Ze orain hasi gara horretaz kejatzen, baina egon gara 40, 50 urte ezer egin barik horren aurrean. Ezer egin barik. Eta horrek asko esan dauzko, nolabait interpretatzeko zertan ibili dira gure agintari politikoak, zertan ibili dira gure ordezkariak. Europa mailan, esan nahi dut. Bueno, 90etan hasi zan guztia, esan dugu. Eta ja geopolitikan sartuko gara. Mundu unipolar batetik mundu unipolar multipolar baterantz. Hori da orain mahai gainean, orain urte batzuk ja mahai gainean dagoen galdera. Gerra hotzaren amaieran, badakizue, zer gertatu zan, Sobietar Batasuna jausten da, eta orduan zer gertatzen da? Historiaren amaiera. Hor argitaratu zen liburu oso ezagun bat, izan zen Historiaren amaiera, The End of History. Historia amaitu da, Sobietar Batasuna desagertu da, ez daukagu etsairik, ez dago alternatiba ideologikorik, beraz, mendebaldeko, nahi baduzue liberalismoa, edo batez be, mendebaldeko korporazioak nagusiak dira. Beti eduki dabe korporazioak eta beti eduki dabe nolabaiteko boterea, almen politikan, gizartean eta bar. Baina orduan hasi ziren esaten, bueno, ez daukagu etsairik, ez daukagu alternatibarik, egin ahal dugu munduarekin nahi duguna. Eta hori igertzen da, ekonomian, igertzen da kulturan, gizartean, gaur ez dugu horretan sakonduko, eta igertzen da geopolitikan. Sobietar Batasunen amaiera eta Txinarekiko hitzarmen estrategikoak multinazionalak eta Txinako Alderdi Komunistaren artean egon ziren hitzarmen estrategiko batzuk, 70etan, 80etan oso importanteak izan zirela, Txinaren garapen, industrialerako. Baina, bueno, munduko jabe eta aurkakotasunik gabe sentitzen dira mendebaldeko korporazio handiak. Mendebaldeko kontrol osoa hasi ziren, eskuratzen, hedabideen kontrola, hedabideen kontzentrazioaren, aldetik batez be, privatizazio batzuk be bai oso importanteak izan ziren horretarako, ez? Iritzi publikoaren homogeneizazio bat gertatzen da, ideologiaren homogeneizazio bat be bai. Horrek zer esan nahi dago? Bueno, badakit hau mingarria dala, baina guk behin eta berriz esaten dugu praktikan, Europan, Europako mendebaldean 40 urtetan euren burua ezkerra, eskuma eta zentroa deitu dabenak, praktikan gero eta gehiago gezurretan ibili dira. Zergatik, ze esparru estrategiko guztietan bat etorri dira, gero eta gehiago. Eta bat etorri dira esparru estrategikoetan korporazioen interesen menpe. Orduan, korporazioek komunikabideen bitartez, industria kulturalaren bitartez, eta ziurtatu dabe homogeneotasun ideologiko hori. Orduan, praktika jarraitzen dabe ezkerra, eskuma, zentroa, baina gure ustez, badakite mingarria dala, baina gure ustez gezurra dala. Bai, diferentziak dagoz, baina benetan importante diren faktoreetan bardinak. Bueno, ezkerra, eskuina eta zentroa desagertzen dire, korporazio handien interesen barneko ñabardurak baizik ez dira orain. Danak bat etortzen dire, korporazio handien estrategiekin, Gauza importantenetan. Ekonomia neoliberalismoarekin, atlantismoarekin esparru geopolitikoan, posmokapitalismoarekin esparru kulturalean, soziologikoan. Historiaren amaiera argietaratzen da alde batetik, oso lehen esan duguna, asko zabaldu zen liburua eta ideiak, eta Wolfowitz doktrina. Esparru geopolitikoan oso importantea da. Estatu Batuetan onartu zen Wolfowitz doktrina. Bueno, eta Wolfowitz doktrina horretan, bueno, beste faktore importante bat izan zen, bueno, Europan badakizue zer gertatu zen. Alemania biak batu ziren, hitzarmen berri bat, tratatu berri bat onartu zen Europan, eta abar. Importantena, Wolfowitz doktrina onartzen da 92an, Estatu Batuetan. Zer da? Wolfowitz doktrinan. Bueno, hor esaten da, Sobietar Batasuna menperatuta dago, beraz munduko jabe gisa jokatzeko aukera dugu, Estatu Batuek. Estatu Batuen izena esaten dira, aipatzen dira kontzeptu hauek, baina praktikan dira Estatu Batuen gobernuaren atzean dauden korporazioak. Estatu Batuak bihurtu dira superpotentzia bakarra, eta gure helburu nagusia da etorkizunera begira superpotentzia bakarraren egoera edo estatus hori ziurtatzea. Eta orduan agertzen da unipolaridadearen asuntoa, unipolaridadearen kontzeptu hori. Zergatik? Pues, azkenian boterea oso zentralizatuta dagoela mendebaldean edo nahi baduzu Estatu Batuetan batez ere. Eta hor aipatzen da prebentziozko esku hartzea, Prebentziozko esku hartzerako eskubidea. Hau da, orain Estatu Batuak eskubidea deko, herriak inbaditzeko edo, ez zeo zer gertatu dalako, baizik eta aurrera begira gertatu daitezkeen gauzak, ez gertatzeko. Intervención preventiva edo dana dela. Bueno, eta, doktrina horretan esaten da bai, bueno, hala ere dana ez dago loturik, dicen, Errusian gainean, konkretuki hori importantea da, Errusiaren gainean daukagun kontrola ez da guztiz segurua. Gobernua kontrolatuta daukagu. Orduan Boris Jeltsinen bidez gobernua kontrolatzen dugu. Baina, eta oligarken bitartez, Errusiako oligarken bitartez ekonomia kontrolatzen dugu. Baina, dice, herritarrak ez ditugu kontrolatzen, Errusiako iritzi publikoa eta kuadroak bez. Beraz, Errusian arriskuak dagoz. Bueno, horren arabera, garatzen dabez estrategia batzuk, Errusia alde batetik eta Txina bestaldetik inguratzeko. Batez be, NATO gero eta gehiago hurbiltzeko Errusiara, Jugoslaviako gerra be bai horrekin dago lotuta, eta abar. Bueno, zer gertatzen da 10 urte geroxeago? 21. mendea hasten danean. Hasten dira, elite korporatibo hori, korporazio handi horiek hasten dira mehatxupean sentitzen. Zergatik? Bueno, kontrol orokorra horretarako gero eta handiagoak diren mehatxuak ikusten dira. Zein mehatxu? Alde batetik Errusia eta Txina. Lehen Txina ez zan aipatzen, baina Txina ja gero eta indar handiago hartzen ari da, eta orduan aipatzen dira bi arrisku estrategiko ditugu, Errusia eta Txina. Ez ditugu ondo kontrolatzen, eta herrialde handiak dira, eta hipotesi moduan arriskutsuak. Bestetik, eredu ekonomiko neoliberalaren agortzea ja aurreikusten hasten da. Ja dira urte asko, ikusi duzue ekonomiarekin zer gertatu da urte guzti hauetan, eta orduan ikusten dira ekonomiarako arrisku batzuk, eta claro, ekonomiak arriskuan sartzen bada, korporazio handiak ere bai, arriskuan sartzen dira. Eta bestetik internet. Internet arrisku moduan hasten dira aipatzen, zergatik? Ze ordura arte, 90etan ikusi dugun moduan, hasi ziren kontrolatzen iritzi publikoa, nolabait, nahiko homogeneoa bihurtu iritzi publikoa, betiko komunikabideen bitartez, periodikoak, telebistak eta abar, eta bat batean, oso jende gutxi baina gero eta gehiago hasten da hortik ihes egiten internet bidez. Eta orduan hasi ziren hori identifikatzen arrisku moduan, jendea kontrolatzeko arrisku bat moduan. Bueno, arrisku horietako bakoitzari aurre egiteko estrategia bat definitu zuten, estrategia horietan ez gara sartuko, baina bai esparru geopolitikoa nahi baduzue, estrategia bitxi bat planteatzen dala, ez? Lehenago, korporazioen think tank direlakoak, eta gero, Estatu Batuetako gobernuak bera. Zein da estrategia hori? Bueno, Txina eta Rusia, potentzia nuklearrak dire, eta beraz ezin ditugu zuzen erasotu. Zer egingo dugu? Ba, herrialde musulmanak independienteak erasotu, desegin, kaosa sortu, eta gero hortik, nolabait, Errusia eta Txina nolabait kontrolatu edo menperatu. Badakizue bai Errusian eta bai Txinan dagozala, erregio edo eskualde musulman importante batzuk. Errusiaren hegoaldean, Txinaren mendebaldean, bai. Bueno, asko esan da estrategia horri buruz, zergatik, jarri zan mailean, zergatik ez, baina kontua da aplikatu zala. Orduan, hor aipatu ziren, pues, inbaditu behar ziren herrialdeak eta hasi ziren herrialde horiek inbaditzen, bat inbaditzen edo desegiten, ez? Eta zer gertatu zan? Batzuk esan dabe hori, bueno, benetako hanka-sartze historiko izan zala, ze estrategia hori erabilita denbora emon zuten, 20 urtez, igual, bai Errusiak eta bai Txinak gehiago garatzeko. Gehiago garatzeko eta jakinda etorkizunera begira zeuden arriskuak, nolabait arrisku horiei aurre egiteko indarra hartu. Indar militarra, ekonomikoa eta abar. Bueno. Bueno, orduan zer gertatu da hortik aurrera? Bueno, pues alde batetik Errusia, Txina eta herrialde gainerakorrak edo herrialde emergenteak, BRICS delakoak, BRICS erakunde horretan biltzen direnak, ez? Gero eta indartsuago dagoz, eta horren ondorioz, hasi zan esaten, mundu unipolar horretatik, ziur aski bagoiaz mundu multipolar baterantz. Mundu multipolar, bertan polo edo indargune ezberdinak edo batzuk egongo direna, ez? Eredu ekonomikoa ez dabil, ez da, lortu ere, oraingo eredu ekonomikoa nola martxan jarri. Bestetik interneten eragina gero eta handiagoa da, horri aurre egiteko hartutako neurri guztiak hartuta ere. Hasieran sare sozialak, gero sare sozialen kontrola, azkenean zensuraren, esku hartze batzuk, eta abar. Eta oin urte batzuk talka, benetako talka gertatzen da, Errusia, inbaditzen duenean Ukrania, eta pentsatu zutenean, bueno, ba, Errusia harrapatu dugu, ze hori izango da Errusiarentzat bigarren Afganistan, hau da, porrot egingo dau eta bertan harrapatuta geratuko da, eta hori izango da tresna nolabait, Errusiaren gobernuaren kontrolatzeko edo, horrelako zeo zer, ba, justo kontrakoa gertatzen da. Bat batean hasten dira konturatzen, Errusia gerra irabazten ari da. Da gerra badakizue, gerra de desgaste dala, ez dala gerra de maniobras, Beraz, nor dabil irabazten eta nor dabil galtzen, ez dala neurtzen lurralde esparruen arabera, Neurtzen da bakoitzaren indarren arabera. Eta nor ari da benetan indarrak galtzen eta nor ez. Bueno. Bueno, hauxe azaldu dugu, horregatik. Hau da, lehen komentatu duguna, ez da? Ba, NATOren, OTANen hedapena ekialderuntz, etengabekoa izan zela, Txina inguratzeko estrategia. Bueno, egoera guzti honen aurrean, mendebaldeko korporazio handiak zalantzan dagoza, Edo egon dire neurri batean. Bi aukera ditugu egoera guzti horren aurrean, alde batetik negoziatu eta mundu bipolar berri horretan birkokatu, edo bestaldetik testuinguru berria ez onartu eta gerra. Mendebaldeko korporazio edo elite gehienak, elite politiko gehienak, lehenengo aukeraren aldeko apustua egin dabe. Batzuen ustez, eta hori da apur bat kontraesankorra orain gertatzen ari dana kontutan hartuta, ez da? Trumpismoaren atzean dauden indar batzuek justo bigarren aukeraren aldeko apostua egin dabe. Zein zentzuan? Badakizue, trumpismoaren oinarri bat, edo sektore baten oinarri bat izan zala, America First, Amerika lehenago, Amerika edo Estatu Batuak, berriro berrindartu, beste munduko Estatu Batuak utzi behar dio munduko polizia izateari. Eta etengabeko mezu hori erabili dabe. Hau da, Estatu Batuak, bere burua berrindustrializatu behar du, Hori da funtsezko helburua, eta ahaztu behar dau, ja ez dagoen daukogu mundu osoa kontrolatzeko behar den indarra. Orduan gutxi gora behera izango litzake lehenengo aukera. Baina, claro, gero ikusi dugu zenbat kontraesan sortu diren horren aurrean. Baina ulertzeko trumpismoaren arrakasta Estatu Batuetan bertan, sektore askotan, kontzeptu horiek ulertu behar dira. Vale. Bueno, ulertzeko, hau, pasatuko naiz. A ber, ulertzeko, Errusia eta Txinaren posizionamentuak ez dire bakarrik herrialde batzuk beste herrialde batzuen aurka. Da, ezberdintasun ideologikoak oso importanteak dire, edo estrategikoa nahi baduzue. Horretarako ulertzea benetan Errusian zer gertatu zan garrantzi handikoa izan daiteke. Bueno. Azkenean, Putinen, gobernura heldu zanean, bere funtsezko helburua izan zan oligarken aurkako iraultza, nolabaiteko iraultza bat martxan jartzea. Eta oligarkak, hau da, orduan, politika eta gizartearen kontrola hartu zutenak, eta hori benetako desastre, benetako hondamendia izan zan Errusian 90etan, boteretik kentzen hasi zan. Eta oso modu gogorrean, Denetariko gertatu zan, egon ziren espropiazioak, batzuk kartzelara joan ziren, beste batzuk, erbestera, eta bar. Baina hori oso importantea da ulertzeko benetan, alde batetik zer gertatu zan Errusia, eta zergatik eredu hori etsaitzat hartzen dala, mendebaldeko korporazioak. Jakina. Bueno. Hori da, iraultza nahi baduzue antioligarkikoa. Bueno, zer gertatu zan, oligarken ihesaldia, horietako asko Errusiatik alde egin zuten. Hor ikusten duzue erreferentzia moduan zer gertatu zan, bankugintzan. Bankuak Sobietar Batasunarekin 100% publikoak ziren, hasi ziren oso modu bizkorrean privatizatzen 90etan, oligarkak boterean egon zirenean, eta Putinen gobernura heltzen dan momentutik aurrera, hasi ziren berriro publifikatzen. Orain 75% edo publikoa da. Baina bakizue, banku sektorea kontrolatzea neurri batean, ekonomia kontrolatzea dala. Orduan, hau oso importantea da, antzeko dinamikoak gertatu dira herrialde emergente guztietan, eta hori oso importantea da ulertzeko, hemen ez da herrialde bat, beste herrialde bat, eta euren arteko borroka. Ez, ez, eredu diferenteak direla, be bai. Bueno, hemen dakozue oligarka horietako bat oso importantea izan zana, Khodorkovsky, Yukos petroleraren jabea izan zana. Hori kartzelan, zan, kartzelan hartu zuten. Eta hau importantea da bai, Errusiako oligarkak neurri batean gure oligarkak direla. Hau da, esparru korporatibo oso antzekoak direla. Ba, mendebaldea kontrolatzen dutenak eta Errusia kontrolpean eduki zutenak 90etan. Adibidez, hemen daukozue Khodorkovsky, oligarka horrek entre telebistako, elkarrizketa baten argi eta garbi esan zuen, ez? Guk lan egiten gendun, oligarken izenean hitz egin da, lan egiten gendun, Rothschild familiaren kontrolpean. Argi eta garbi esan da. Eta, claro, Rothschild familia badakizue, mendebaldeko korporazio handietan pisu handiko, familia bat da, Beste batzuekin batera, baina hori ere importantea da ulertzeko esan duguna. Eta ulertzeko zergatik, mendebaldeko korporazio handientzat, nahi duzue, inbertsore handientzat, edo elite oligarkikoarentzat, nahi duzuen moduan, Errusiaren eredua onartezina dela. Eta lehen mailako arriskua bihurtu zala. Bueno, blokeen eragin eremua. Errusia alde batetik, Txina bestetik, hori ikusiko dugu apur bat gehiago, baina azkenian urte hauetan bi eragin eremua, bi bloke hasi dira nagusitzen, hor daukazue NATO, hor daukazue Shanghaiko elkartea, hori da, ez da defentsa, ez da erakunde militarra, gehiago da seguritate erakundea, baina bueno, antzekoa seguruz. Hor daukazue NATO, hori Shanghaiko erakundearen esparrua, hor koloretan, hor BRICS, Batez be helburu ekonomikoak dituen erakundea, herrialde emergenten erakundea. Bueno, azkenian bi mundu horiek talka egin dute, eta hori dago gertatzen ari dan guztiaren gehienaren atzean. Bueno, prozesu horretan daukagu alde batetik Errusia, gertatu 2000garren urtean gertatu zana, 2012an beste gauza bat oso inportantea gertatzen da Txinan. Txinan orduan boterera heldu zan Xi Jinping, oraingo Xi Jinping. Ordura arte, lehenen komentatu dugu, ez da? Ba, oso harreman onak egon ziren mendebaldeko korporazioak eta Txinako Alderdi Komunistaren artean. Ba, alde batetik, bueno, korporazioentzat, mendebaldeko korporazioentzat lan esku merkea eta merkatu berriak lortzea, eta bestaldetik, zan helburua, eta bestaldetik, Txinarentzat oso aukera paregabekoa izan zen, ba, euren garapen industriala sustatzeko. Baina gero eta gehiago, ba, 2000garren inguruan edo, korronte ildo batzuk hasi ziren agertzen Alderdi Komunista eta gobernuaren barne, ba, pentsatzen, bueno, ba, hau oso ondo dago, oso ondo aprobetxatu dugu, erabili dugu, ba, mendebaldeko multinazional horiekiko harremana, baina, mugak jarri behar. Ze kontuz ibili ez bagara, gertatuko jako mendebaldeari gertatu jakola. Hau da, hauek geratuko direla, ba, herriarekin, herrialdearekin. Eta hori izan apur bat Xi Jinpingen ildoa. Bueno, ba, ildo hori boterera heldu zan 2012an. Eta orduan hor ikusten duzuenez, Xi Jinpingen ikuspegia eta Putinen ikuspegia oso antzekoak dira. Nahiz eta tradizio oso diferenteak, kultura oso diferenteak izan, baina proiekzio hori oso antzekoa da. Bueno, oro har, Errusia, gero Txina, gero BRICS sortu ziren, eta azkenean BRICS jun da gero eta gehiago indartzen, eta orduan hor daukagu talka. Mendebalde korporazioak alde batetik, eta herrialde emergente edo gainerakorren aldetik datorren indar hori. Bueno, ba, lehen esan dugun moduan, ba, ez gara, ez daukagu hor sakontzeko Ukrainian gertatzen ari denaren aurrean, baina bai, ba, Errusiaren balizko garaipenaren aurrean beldur ikaragarria dagoela mendebaldeko elitengan. Beldur politikoa. Ze, claro, askotan aipatzen da, eske igual errusiarrak, Ukrainia harrapatu eta gero, igual jarraitzen dabe, ba, erasotzen, pues, Lisboaraino. Ez, benetako beldurra politikoa da. Politikoa eredu politiko praktikan oso ezberdina den baten aurrean. Baina, bueno, izu hori oso argi dago, ez da? Hor dakozue. Ba, Macron, Europa arrisku mortalean. Europen heriotza. Arrisku izugarria NATOrentzako. Macron, Europa puede morir, ba, bere sistema defentsarako bere sistema propioa ez bada hau sortzen. Macronek proposatzen dau, bueno, arma nuklearrak beste modu baten erabiltzea. Europa mehatxupean, bueno, kontzeptu horiek erabili dira, baina azkenian argi dago bidea jarrita dagola, ez? Baina, bueno, ez dugu gehiago sakonduko hori. Hau esan dugu, azkenian indar korporatiboak, arrisku bizian sentitzen direla, eta bi aukera dituzte. Edo negoziatu eta mundu multipolar berri horretan birkokatu, a ber, mundu multipolar izan behar bada, Europaren zeregina zein izan behar dan. Edo bestela, gerrarako bidea hartu. Eta momentuz, printzipioz kokatuta dagoz, gure eliteak batez be kontestu horretan. Bueno, orduan ez daukagu denborarik, asko sakontzeko. Bueno, eta orduan, oraingo hau ulertzeko inportantea da, bat-batean sortzen da hirugarren eragile bat. Bueno, nahi baduzue trumpismo, nahi baduzue, nazionalismo kontserbatzailea, nolabait izendatzeko. Ze Europa mendebalde osoan zabaltzen ari den indarra dagoz horrekin lotuta, boterean dagoz Estatu Batuetan batez be, ez? Diferenteak dire, herrialde batetik bestera, baina... Bueno, hori dala eta mundua momentu honetan hiru eragile horien artean dago zatituta. Alde batetik betiko elite korporatiboa, eta horren azpian dago gure alderdi politikoak, adibidez. Esparru politikoan, danak dagoz kokatuta hor. Bale. Alderdi tradizionalak. Gero daukagu eredu emergentea, Txina eta Errusiarekin lotuta batez ere, eta gero, ondino oso ondo ulertzen ez dugun trumpismo hori, nazionalismo kontserbatzaile hori. Bueno, hirugarren eragile hori, zer da? Trumpismoa, nazionalismo kontserbatzailea. Bueno, bat, ezberdina da herrialde batetik bestera, eh? Bestetik, mendebaldeko krisiari aurre egiteko mugimendua. Hau da, mugimendu bat sortzen dala mendebaldea krisian dagoelako. Krisi ekonomikoan, krisi sozialean, krisi kulturalean, krisi geopolitikan. Eta orduan horrexegatik hasten dira indartzen mugimendu horiek. Ba, ez, igual estrategia egokiak erabilita, ala ez, baina hori da benetako arrazoia, ez da. Ze eredu ekonomikoa defenditzen dut, argitu barik dago ondino. Gainera, Europan ikusten badugu, eredu diferenteak dagoz herrialde baten eta besteak. Indar ezberdinen eragina daukie. Alde batetik, inteligentzia zerbitzuak, batez be Estatu Batuetan kokatzen bagara, inteligentzia zerbitzuen eragin handia daukie dago mugimendu horretan, armadaren sektore batzuk, ejerzitoen sektore batzuk, sektore ekonomiko batzuk, hau da, hor dagoz multinazionalak oro har oso identifikatuta dagoz eredu globalista nahi baduzue, eredu globalizazioaren ereduarekin, orain arteko ereduarekin, baina badaude sektore ekonomiko batzuk, eredu nazionalista kontserbatzaile horren aldeko apostua egin dabela edo egiten hasi direla. Indar sionistak, bueno, argi eta garbi, sektore batzuk, ze, sionismo be zatituta dago, eh? Baina sionismoaren sektore bat, indar hauen aldeko apostua egin dau, eh? Eta ikusi daiteke, Espainiaren kasuan Voxekin, Europako indar horietako askorekin, trumpismoarekin, sionismoaren indarra handia dala sektore horretan. Bueno. Eta inguruan, sektore horren inguruan dauden indar horietako bakoitzaren indarrak zehaztuko du ziur asko mugimendu nazionalista kontserbatzaile horien benetako bilakaera. Zer badakigu, adibidez, Trumpen kasuan, benetako misterioa da, benetan zer den trumpismoa edo benetan zer dago Trumpen buruan, baina igual hori ez da importantena. Badakigu Trumpen, gezurti konpulsiboa dela, egun batean esaten dago gauza bat, hurrengoan beste bat, justo kontrajarriak direnak, baina badakigu ahalegintzen dala sektore guzti horiekin lanean jarraitzen. Eta orduan, importantena da azkenean sektore horietako bakoitzaren indarra zein nolakoa den eta zein izango den hemendik aurrera. Bueno. Iranen aurkako gerra, behintzat minutu batzuk, erabiliko dugu horretarako, ez? Bueno. Zerbait ez dator bat. Gu hasi ginen hori lehenengo egunean esaten, ez? Zerbait ez dator bat esaten dugunean esan nahi dugula, ez dala logikoa gertatu dana. Hau da, zergatik Israel eta Estatu Batuak hasten dira edo sartzen dira abentura horretan, jakinda zein puntoraino den arriskutsua. Jakinda Iranen erantzuteko gaitasuna oso handia dela, eta gertatu behar zala ziur asko gertatzen ari dana. Hori danok genekien, eurak be. Zergatik sartu ziren dinamika horretan? Bueno, guk lehenengo egunean esan gendunako, hemen zeo zer falta da. Hori argitu beharko litzake. Gero nik uste dut, analista guztiak hasi direla esaten, bueno, zergatik, zergatik, zergatik. Bueno, hori amaieran komentatuko dugu igual. Bai. Bueno, badakizue, praktikan zer gertatzen ari da, ez da? Alde batetik bonbardaketak, baina, Iranen erreakzioarekin azkenean Estatu Batuen base militar guztiak hasi dira, edo izan dira erasotuak, eta horietako asko ja deseginda dagoz. Orduan, gagozen bidetik joan da, hemendik, egun batzuetara, igual aste batzuetara, Estatu Batuen base militarrak, Ekialde Hurbilean desagertuta. Bueno, hori gertatu behar zala, edo gertatzeko arriskua zegoela, nahiko gauza nabaria zala. Bestetik, Hormuzeko, pasabidea itxita, Eta bestetik Israel erasotuta. Hori gertatu zen igaz, badakizue, igazko gerran, 12 eguneko gerra horretan, hasi ziren oso gogor, gero eta gogorrago Israel erasotzen, eta Israel bera hasi zan mugitzen Estatu Batuekin, hau gelditu behar da. Orduan gertatukoa gertatu eta gero, zergatik orain egiten dabe, egin dabena. Hori da kontua, hor dago gakoa. Bueno, hau komentatu zan, ez? Ba, 2-3 egun pasauta, eta ja, Trump izutua dagola. Bueno, izutua. Izutua, bueno, hasi da esaten, bueno, eske, ba, tontoa dala, ez? Ergel hutsa dala, edo burutik jota dago, horrelako gauzak esaten. Bueno, bere nortasuna oso berezia dala, oso kontrajarria, gezurti hutsa da, baina horrek ez dago azaltzen gertatu dana. Horrek ez dago azaltzen. Ze ez da izan teoria militarren burruka bat. Estatu Batuetako goi mailako mandu militarrak esan eutzoen ez sartzeko horretan. Eta sartu da. Zergatik? Gobernua sartu da. Israel aipatu da behin eta berriz. Israel aldagakoa, bai, eske Netanyahu, ba, nolabait presionatu zuen, Trump harrapatuta dago Epsteinen kontuan, bai, baina orduan Netanyahu bera zergatik sartu zan horretan. Zalantza bardina da. Ikusita igaz zer gertatu zan Israelekin. Inork ez daki nok irabaziko duen. Bai. Bueno, gerra baten gagoz, gerra gauza batzuk arriskus daitezke, baina batzuk bakarrik. Gainera badakizue gauza asko ezkutatzen direla, etengabeko gezurrak dagoz alde batetik eta bestetik, orduan oraintxe bertan zalantza asko dagoz. Adibidez, Iranen indar militarra, indar bai misilen aldetik, dronen aldetik eta oso ezaguna da, baina lehenengo egunen erasoaldia dala eta zer gertatu zan? Indar militar horren ze portzentaia galdu zuen? Ez dakigu. Badago edo zer gertatzen ari da orain adibidez Israelen? Bueno, debekatuta dago irudiak zabaltzea, ez dakigu. Orduan, zalantza asko egon daitezke. Trumpek MAGA engainatu du, MAGA badakizu zertan, ez da? Make America Great Again, nahi baduzue, Trumpen atzetik egon dan mugimendu populista. Bere inguruan egon dan mugimendu horietako bat. Importantena igual, ez? Eta orduan, claro, MAGAen barne edo Trumpen kanpainan eta etengabe ibili dira, lelo horrekin, ez da? Amaitu behar dugu etengabeko gerrekin, eta, pues, Bushen aurka eta Obamaren aurka etengabe jotzen, horrexegatik, eta gurekin gerrak amaituko dira, eta bat batean, pum, gerra horretan, ez? Bueno, zer gertatu da hemen? Trumpek MAGA engainatu du? Ala ez. Bueno, hor justo nolabaiteko zatiketa gertatzen ari da MAGAko eragile askorekin momentu horretan, ez da? Hasi dira Trump salatzen, gezurtia dala, ba, engainatu gaituela, eta bar, eta bar. Ikusiko dugu. Bueno, hau hasi izan be bai komentatzen. Ja, egun batzuk pasauta, zer egin zuen, Trumpek? Pues, egun batetik bestera, Putineri deitu, Putinek esan eutson itxoiteko ordu erdi bat, ziur aski Iranekin kontaktuan jartzeko, egon ziren gero ordu betez berbetan, eta Trump hasi zan, nolabait hizkera aldatzen. Ordura arte, gerra eta gero eta luzeago ikusten zuen, eta orain bat-batean, ja, hasi da esaten laster amaituko dala, laster amaituko dala. Posible da euren artean, edo Errusiaren bitartez zeo zer adostia, pues, hori da kontu bat. Bueno, guk hasieran oso eszeptikoak ginen. Zergatik, ze azkenean, Iran nahi baduzue, zentzu horretan, edo erresistentzia gerra horretan irabazten ari da argi eta garbi, eta bestaldetik Iranek orain ezin dau akordio bat, onartu. Ze, claro, badaki akordio bat egin ezkero gertatuko dala berriro hilabete hauetan gertatu dana, ez? Ba, bale, sinatuko dabe akordioa Israelek eta Estatu Batuak, eta hasiko dira berriro prestatzen, 6 hilabetera, hemendik 6 hilabetera edo urte betera, berriro ja beste modu baten erasotzeko. Orduan, ezin dabe, aprobetxatu behar dabe ja egoera hau, hori, desgaste gerra hori irabazten ari direlako, aprobetxatu behar dabe nahita ez, pues, nolabaiteko hondamendi estrategiko bat sortu arte, eragin arte, Israelen edo Estatu Batuen aurka. Logikoki, ez? Baina badago beste faktore bat, claro, teorian. Eta hori hasi ginen pentsatzen dei Putin eta Trumpen arteko dei horren ostean, ez da. Errusia eta Txina. Claro, posible izango litzake teorian, ba, Iranek lortu ezkero behar beste konpentsazioak garante moduan, bermatzaile moduan, Errusia edo Txina agertzen badire. Ez dakigu nola. Igual esku hartze zuzen batekin, hori beste kontu bat izango litzake, baina Errusia eta Txina bai direla eragile fidagarriak, Iranentzat, eta claro, ikusi beharko litzake eszenatoki osoa, segun zenbat denbora pasatzen dan be bai. Ze, claro, ikusita zer gertatzen ari dan, praktikan Estatu Batuak geratuko dira Ekialde Hurbiletik kanpo. Ze base militarrak desegiten ari dira goitik behera, ez? Bueno. Mundua eraldatzeko gai den gerra. Bueno, nahiko gauza nabaria da, ez da? Iran ez da edozein herrialde. Iran da momentu honetan Ekialde Hurbileko erdigunea, Ekialde Hurbileko gakoa. Iran hasten bada edo geratzen bada Estatu Batuen kontrolpean, ja, ahaztu, proiektu emergentea, ahaztu BRICS. Hori da, ez da edozein, eskualde. Ekialde Hurbila ez bakarrik rekurso energetiko, kokapen geografikoagatik eta, ba, munduaren erdigunea da neurri batean. Horrexegatik, bestaldetik, Errusia eta Txinak ezin dabe onartu horrelako egoera bat. Hau da, Txina, Iran, geratzea Estatu Batuen kontrolpean. Eta, bueno, alderantziz, claro, eske, Iranek oraingo talka hau irabazten badau, pues hori izango litzake praktikan, ba, Estatu Batuak Ekialde Hurbiletik kanpo geratzea eta ziur aski ja geopolitikoki, ba, eredu emergente hori ja nagusitzea munduan. Que, por cierto, hori oso importante da. Estatu Batuak Ekialde Hurbiletik kanpo geratzea da aurreikusita zegoen Estatu Batuen, dokumento estrategiko baten azaroan. Bertan esaten zan, estrategia geopolitikan, esaten zan argi eta garbi, Estatu Batuek ja ez deko interes berezirik, Ekialde Hurbilean geratzeko. Beraz, gure estrategia izan behar da Ekialde Hurbiletik ateratzea, epe ertainera. Horretarako behar dugun gauza bakarra da Ekialde Hurbila egonkortzea. Zer da egonkortzea? Bueno, denok pentsatu dugu, pues, bueno, Iran neutralizatzea, baina bueno. No babestuko du Europa, denbora agortu jakula uste dut, ez? Orduan, pues geratuko naz hor. Bakarrik, igual lehen komentatu duguna, ez da? Momentu honetan gakoa dago, ni ustez, Trump edo hobeto esanda trumpismoaren atzean zer dagoen jakitean. Ez, bakarrik ideologikoki, bai, eta estrategikoki, zergatik egin dabe hau. Ze argi dago apostu hori eginda eta jakinda zer dago, zer zegoen arriskua, eta orain gertatzen ari dena aurreikusita zegoela ziur, zergatik egin dabe. Argi dago hor oso apostu estrategiko gogor bat egon behar dela. Edo, Iranen erantzun hori aitzaki moduan erabilita gerra orokor bat martxan jartzea, edo bestaldetik lehen esan duguna. Ez dakit, espekulazio bat da, baina kasualidadez aurreikusten dan beste eszenarioa bat dator Estatu Batuak bere estrategia geopolitikoan onartuta dekonarekin. Eta igual da, batzuen ustez, igual estrategia bihurri bat, hau da, praktikan modu baten edo bestean Ekialde Hurbiletik ateratzeko. Hori da. Bueno. Hor geratuko naz, eh? Denbora barik gagoz eta Hor gerauko zea, ez? Oain erantzun ingo dituzu. A ber, zein animatzea? Venga, a ber. Bueno, lehenengo eskerrik asko zuei, taldekoei, ekartzeatiken halako gizona. Zeuri ere bai, zorionak, eskerrik asko, hemen egoteatiken. Eta nik galdetu nahi nun, bueno, esan duzu amerikanoek igual alde egingo ote ben Oriente Mediotiken, alderdi hortatiken, Trumpi interesatzen bazako, baleike jutie. Baina Israelekin ze pasau behar du? Eta esate be, bomba nuklearra bai badauke dela. Eta izen leike ia la biziko egoerie, orduan aukerei baotea hor zoze larrixe gertatzeko. Bai. Egia da, hori gertatzen bada, Israel oso egoera zail baten geratuko da. Estatu Batuak badoiaz, Ekialde Hurbiletik geratzen dira, hait, ehundaka milioi, musulmanez inguratuta, musulman gehienen, iritziz, Israel ez litzake hor egon beharko, ez? Kanpotik etorritako eta kolonoak dira, eta orduan oso egoera estrategikoa arriskutsuan geratuko litzateke. Hor, eszenarioak ziur asko, zer egin beharko litzake, edo estatu bakar bat osatu palestinarrekin, baina beste motako estatua, jakinda, edo bi estatuen irtenbidea, baina modu baten edo bestean nazioarteko esku hartze batekin. Ba, igual belaunaldi batzuetan geratu beharko litzake hor, ziurtatzeko ez dala gertatzen euren arteko, ez dakit, sarraski bat, genozidio bat edo dana dala. Hori ziur gertatu beharko dala. Eta, claro, indar nuklearren aldetik arrisku hori hor dago. Eta hori, claro, ez dakigu momentu honetan zer gerta daiteken. Hau da, Iranen orain igual tentazioak egongo dire, pues ja, orain bai, indar nuklearra edo bonba nuklearrak, botatzeko aukera martxan jartzeko. Igual, baina, claro, ez dugu jakingo, ez? Osea, claro, zure etsaia Israel bezala, nahiz eta ofizialki ez, baina mundu guztia daki, laurogei, ehun, berrehun buru nuklearrak dituztela, pues, printzipioz legitimazioa daukie gauza bera egiteko, edo antzeko zeo zer egiteko, ez? Israel ausartuko litzateke hori erabiltzeko gauzak doiazen bidetik joan ezkero, pues ez da baztertu behar, baina claro, badakite hori erabili ezkero lehenago erantzun oso gogor bat egon daitekela, ideik, nahiz eta indar nuklearrak ez erabili, baina, adibidez Dimonako instalazioak bombardatzen, instalazio nuklearrak bombardatzen, eta benetako, nahiz eta zuk indar nuklearrak ez erabili, baina hori lertarazi ezkero, pues benetako hondamendi bat izango litzake, ez bakarrik Israelentzat, claro, Israel eta inguruko herrialdeentzat be bai. Bestetik, Israel edo Estatu Batuak momentu batean pentsatzen badabe indar nuklearrak, erabiltzen hasteko Iranen aurka, Txina eta Rusiak, eta Rusiak ez dabe onartuko. Ez dabe onartuko, Iran menperatzea eta Iran, Estatu Batuen esparru barruan geratzea indar nuklearren bidez. Zeo zer egin beharko egingo luke, seguro. Eta bueno, horren ondorioz, susmatu zeintzuk diren, claro. Bai. Kaixo, arratsalde on. Alde batetik, en 11S gertatu zan, garai hartan, hor konspirazio bat egon zan, nola, Amerikako Estatu Batuek Afganistan joan zebela, ez? Atakau zebela, eta horren ondorioz etorri zala ze hau dana, ez? Nik uste dut hauek edozer egiteko kapaz dizela, edozer, baina bai badagola horrelako zea bat, akzion, reakzion bat, Iranen, mugimendu horren ondoren, mugimendu islamista bat sortzeko Europan holako, ez, agresio bat egoteko, ez? Alde batetik, Rusiak Ukrania zein duen bezala, Bildur hori dagoena Europan, zeak musulmanak sartzeko, ez? Agitazio bat bezala, osea, lehen amerikanuek Afganistan nintzen bezala, oin Iranekin nolako akzio bat, ez? Eske hauek, estrategia hauek <laughs> antzematien nondik datozten, ba, ez dakit. Baina, bueno, bada holako zea bat, ez? Baina, inbasio moduan edo bertan dauden musulmanekin edo? Bueno, bai zelulan bitartez eta bai bestelare bai. Hor, Mediterraneo aldetik, hor badago holako konspirazio bat. Hori alde batetik, eta beste aldetik, Gurutze esan duen bezala, baita ere badago mugimendu bat, Suamerikan, sobre todo Argentinan, plan Andinia. Nolabait, israeldarrak ari dila hor terreno pila bat erosten, eta espero dala, más de 300.000, israelita hara juteko, nolabait kontatzen debela ja Israel suntsitu egingo debela, ez? Nolabait hori da nahiko nukena zerbait baldin badago, informazioen bat, eh? Bai, bueno, hor badago logika bat, jakina. Claro, Israelek badaki, gerra honetatik aparte, ba, Israelen politikak posible izan dira azken hamarkadetan Estatu Batuei esker. Estatu Batuak munduko hegemonia eduki duelako eta berari laguntzeko prest beti, ez da? Claro, Estatu Batuak, ba, munduaren hegemonia hori galduz doiaz, alde batetik, eta ja, esan dugun moduan, espresoki esaten ari dira, Ekialde Hurbiletik joan behar dugu, ez? Orduan badakite, benetako, ez dakit, egoera arriskutsu baten aurrean kokatuta dagozala, ez bakarrik Netanyahu eta aurrekoak. Claro, egoera horretan bi aukera daukiez. Bata, ingurukoekin hobeto moldatzen hastia, eta hori ez da egin, justo kontrakoa, eta bestea izan de, nolabait, estrategia faktikoa, ez? Nolabait, martxan jarri Israel Israel handiaruntza, ez? Hau da, gerra bat, beste gerra bat, beste gerra bat, Gazan ez dakit zer, Libanon ez dakit zer, eta apur bat nolabait testuinguru geopolitiko barria ja indartzen danean, Israel askoz handiagoa eta indartsuago izateko, ez? Eta bide horretatik hasi dira mugitzen. Claro, bitartean ez da baztertzeko kontua, oso logikoa da, zuk aipatu duzuna, betiko plan handinia beti pentsatu da konspirazio, konspiratibo, ez dakit, espekulazio konspiratiboa zala, eta bar, baina guztiz logikoa da, claro, ikusten badabe epe laburrera arrisku handian dagozala Israelen beste leku batzuk bilatzea antzeko zeo zer egiteko, claro. Galderi indunin matizau nahi nun komentau justu gure hasiera baten, bueno, gu Adrianekin irailin gerau ginen, baina gaur arte ez teu lortu. Etortzie, eta hasierako gaie planteatze zan ildo hortatik, ez? Hau da, islaman aldeko, osea, atake islamiko baten alde, kontra, ea ai ote zan bultzatzen mendebaldien, kristauen gorakada potentzial hori, ez? Pixket hasiera baten hortik hasi ber ginen, eta Iran atakau zan, eta ja, ba, bueno, pixket dana aldau dugu, ez? Ikuspegile, baino bai hasiera baten hortik, gijuzela geure. Bai, eske lehenengo gai hori ez deutsut erantzun. Egia da, bai. Beste batek galderaik? Non ez daukan ematen, aprobetxau baina, eh? Oporrekoa da besta, eh? Bi dauz. Nik ez, galderie. Europak dauken geldotasun hau, egoera honen aurren, ez dala ezertare mugitzen. Zer da, bakarrik, Estatu Batuetako dauken menpekotasun ekonomikoatiken, o zergatik da? Zergatik, Europa dao, Estatu Batuen menpe, horren araberan. Orduan ze... Europako agintariak oso zailan dago. Ze orain arte, orain gutxi arte, oso, oso, orain gutxi arte oso argi kokatuta egon dire, hor mendebaldeko, esparruan, etsaiak Errusia, Txina, Iran, eta bat batean barne etsai bat sortu zaie. Orduan, mendebaldean zatituta dagoz be bai. Betiko alderdiak nahi baduzue, eta bestetik nazionalismo kontserbatzailea, Trump eta bar. Orduan, hauentzat Iran etsai bat da, baina Trump be bai beste etsai bat. Orduan ez dakite oso ondo zelan jokatu, ez? Ze orain arte beti be Estatu Batuak esan dabe gauza bat eta hortik goiaz. Orain igual azken momentuan modu baten edo bestean amaituko dira joaten Estatu Batuak bultzatzen badau, baina hasieran gusto barik egon gustora ez dira joango. Eta horrexegatik egon dira posizio diferenteak be bai, ez? Gai honen aurrean. Europak arazo estrategikoa deko bere klase politikoarekin. Oso klase politiko ahula dekogu, botere gutxi eduki dauela, alde batetik, Estatu Batuekiko menpekotasunagatik, bestetik indar korporatiboak, azken hamarkadetan indar oso handia eduki debela gobernu guztiengan, Europar Batasunarengan, eta abar. Konturatu bazarie, azken belaunaldietan, klase politikoaren maila gero eta txikiago izan dala, ez? Maila estrategikoa, maila teknikoa alde guztietan. Gero eta ahulagoak. Eta hori ez da kasualitatea, ez? Eta, bueno, orduan dagoz, benetan jakin barik nola jokatu kontestu horretan, noren alde, bai, noren alde ez, eta egongo dirak kalkuluak egiten kontestu horretan, aber nola mugitzen diren. Kaixo, arratsalde on. Beno, leheno aipatu duzu Rusia, Txina, baina nik gehiago nahiko nuke pixkat Txina momentu hontan nola argitzen da, no, bertako erregimena eta nola indartzen beste inguru askota, ez? Eta horrek ze eragin eduki lezaken oraingo, ba, hori ez, gerra honekin, epe bakarrik ez, baizik eta ekonomiatik eta pixkat frente egiteko Estatu Batuei eta, bueno, inguruei, ez. Bueno, Txinaren indartzea ekonomikoa izan da batez be. Geopolitika mailan beti oso zuhur jokatu dabe. Ez dira hartu inolako burrukan, ba, Txinatik kanpo. Beti zuhur jokatu dabe bai komunikabideetan, hedabideetan, eta abar, ez? Baina beti pentsatu dabe, momentuen batean talka etorriko dala. Eurek beti pentsatu dabe, mendebaldea gure aurka etorriko dala. Eta horrexegatik, zer egin dabe? Bueno, gure estrategia da gatazkarik ez sortzea prestatzen garen bitartean. Prestatzea zer da? Bueno, alde batetik hazkunde ekonomikoa, beste batetik armada apurka-apurka indartzen. Ez dago konparaziorik orduan ondino, ez? Indar taktikoetan eta estrategikoetan be, Txina eta Estatu Batuen artean. Baina, defentsan gastatzeko gaitasuna oso lotuta dago gaitasun ekonomikoarekin. Eta orduan Txinak gero eta gaitasun handiago deko gehiago gastatzeko. Momentuz ez jako interesatzen, ba, Estatu Batuek egin dabena errepikatzea. Baina da, horretarako prestatzen ari dela argi eta garbi. Batzuk esaten ari dira, bueno, Txina, ba, Estatu Batuen mailan kokatuko da, hemendik 5 urtera, beste batzuk esaten hemendik 10 urtera, euren aurka jun behar dugu hori baino lehenago, horrelako teoriak erabiltzen ari dira. Baina, bueno, horiek dira, batzuk esaten dabe bai, orain arteko talka hori ez dala gertatu batez be Errusiagatik, Errusia eta Txinaren arteko aliantzagatik. Ze, claro, Txinak ez dau eduki, arma nuklearrak eduki ditu, baina oso ahulak Estatu Batuekin konparatuta. Baina, claro, ba, Errusia bai, Errusia izan da, bueno, ba, egon da gutxi gora behera Estatu Batuen mailan, eta orain, maila indar handiago deko, maila estrategikoan, maila nuklearrean Estatu Batuak baino. Orduan, ez dira sartu, batzuen ustez, Txinaren aurka, ba, Errusiarekin daukan hitzarmen estrategikoagatik. Bueno, dana dala apustuak egiten ari dire, igual hemendik urte batzuetara, ba, bardinduta geratuko diren, ala ez. Hori da gutxi gora behera. Bai, ari naizola grabazioen zuzenin hemendik entzutelako, eh? Bai, gaur egun Txina eta Rusia oso lagune dira. Baina laguntasun hori pixket ez al da hola kontuz hartzeu bezala. Esan nahi dena da, nik ikusten dut alkarrekin bat egin de, halabeharrez bezala, ez? Ba, mundu occidentalai aurre egiteko, baina behaixen artien iruditzen zat, badauzke bela behoxen rollo txarrak esango deu, eta nik susmoa dauget, ahar Txinak ez oteuen nahi azken fin batien epe luzea bere Siberiago alderdi hori behantzat hartzia. Eta horrek rusukin ez oteuen pixket denbora batea arazoe sortuko, behaixen artien alegixe. Bai, posible da epe luzera horrelako zeo zer gertatzea. Ba, nolabait hurbil edo dauden herrialde guztien artean, pues, gauzak edo gatazkak gerta daitezkeen moduan. Hori ez da baztertu behar, baina ez orain eta ez epe labur edo ertainera. Adostasunak oso handiak dire, bueno, ekonomiaren aldetik, oso osagarritasuna, oso osagarriak dira ekonomia biak, oso ondo moldatzen dira alde horretatik. Politikoki nahiko bat datoz, ekonomikoki ereduak teorian oso ezberdinak direnak, baina funtsezko ezaugarri amankomun batzuk. Zeintzuk dira, hori beti da galdera, ez da? Zeintzuk dira ezaugarri amankomun horiek? Ez bakarrik Errusia eta Txina, baizik eta Errusia, Txina eta neurri batean herrialde emergente guztietan ze bide horretatik doiaz, ez da? Bi kontzeptu erabiltzen ari dira. Bata, gobernuak korporazioen gainean egon behar dira. Hau da, gobernuak, eurek hola esaten dabe, gobernuak jendearen alde, herritarren alde lan egiteko gai izateko, korporazioen gainean egon behar dire. Eta ez gertatzeko mendebaldean gertatu den moduan. Hau da, benetako indarra, benetako boterea korporazioen eskuetan geratzen dela. Eta, claro, horren ondorioak ikaragarriak dire politikan, ekonomian, gizartean, eta abar, ez. Badago beste kontzeptu bat, dala eredu publikoa eta pribatoen arteko nolabaiteko osagarritasuna ere bai, ez? Esan nahi dut, bai Txina eta bai Errusia momentu baten izan ziren, bai oso herrialde komunistak, hau da, 100% ahal bada publikoa izan behar da. Baina garai hori gaindituta, hauek oso gaitasun handia daukie, objetiboki kasu bakoitzean erabakitzeko enpresa hau edo sektore hau gizartearentzat zer da hobe, pribatua ala publiko izatea. Eta hori objetiboki, teknikoki aztertzeko. Guk ez daukagu gaitasun hori. Eduki gendun igual, gerra ostean eta, baina orain azken 40 urtetan esan duzkue enpresa publikoak ez dabe funtzionatzen. Punto. Eta hori ez da egia. Baina enpresa publikoak ez dabe funtzionatzen. Eta horrela ez gara gai enpresa publikoaren aukerak erabiltzeko. Eta aukera horiek erabilita hainbat sektoretan, hainbat sektore estrategikoetan, Txina eta Errusia eta beste herrialde emergenteak, posizio oso indartsuak hartzen ari dira hainbat sektoretan munduan. Praktikan herrialde emergentetan zer egiten ari da? Pues, enpresa publikoaren eredua batez be, esparru sektore estrategikoetan eta kapitalian intensiboak direnak. Baina, bueno, estrategikoetan nahi baduzue. Batez be, sektore estrategikoetan enpresa publikoaren eredua gai nagusitzen da. Eta horretan bat etorrita, hori definitzen dau eredu ekonomiko bat, batzuk ideologia batekin saltzen dabe, beste batzuk beste ideologia batekin, filosofia diferenteak da, baina benetan importanteak diren egiturak horren aurrea definitzen dire herrialde batean edo bestean. Bai. Bai. Ez, a ber, leheno politikoi buruz komentatu duzu. Ni dauket irudipena politikoen kalidadie zeharo ahula dala Europa mailan bueno, Trump zesanik ez, arbel bat hartu eta arantzela jartzen da más títere que politiko esa hemen, bueno, kultura kooperatiba eta badaukagu holako esparru berezi bat, baina jendearien fiskalia aldetiken da ikusten da, dana handientzako egiten dala dana, ematen du hola espatula daola atzetikan. handiak sartzeko eta enpresa txikiak pixkanaka ahultzen, ez? Bai ikusten, irudipen bada, Euskal Herri mailan azkenien ikusten egean krisi industrial tipo hau, jenealien entzuten dela, ba, Txina eta hor kanpoan enpresa oso handia daudela, bai amerikanuek, eta nolabait, baina bueno, herrira jaitsita, osea, tocando tierra, badaola holako presio fiskala izugarria hemen, ba, enpresa txikiak aurrera atatzeko, eh? Bueno, bati bat hori izan komentatzeko, eh? Bueno, bitxia bada ere, ba, neoliberalismoa indarrean sartu zanetik aurrera, zergak goruntza joan ziren eta gasto publikoa ez zan gutxiagotu. Nahiz eta teorian eredu liberalean goiti bera sartuta egon eta bar, ba, zer gertatzen da? Batez be, ba, pribatizazioa. Enpresa publikoak zirenak pribatizatu ziren. Eta hortik zer sortzen da? Pues, gobernuak ez daukie enpresa publikoetatik lortzen zituzten baliabideak gastuak ordaintzeko. Eta orduan hori konpensatzen hasi behar da zergekin. Hori ez da gertatu modu bardinean herrialde batzuetan eta bestetan, baina hemen be gertatu zen. Hau da, pribatizazioak masiboak izan ziren, batez be, sozialistak boterean egon zirenean. Hau da, frankismoaren ostean hasi ziren gauzak masiboki privatizatzen batez be sozialistekin ez? Baina, claro, horrekin zer egin behar da? Sarrera horiek desagertzen badire, zergak hasi behar ziren igotzen. Hori Europa osoan gertatu zen neurri batean. Orduan, bitxia bada, baina eragin hori bai gertatzen dela. Enpresak pribatizatu, aldi berean zergak igo, nolabait gastu publikoak beste bide batetik ordaindu ahal izateko. Beste galderaik? Inor ez? Ze ordu dugu? Beste bat? Beste mile. <laughs> Hurrena faie. Hurrena faie. Bueno, beste galderaik ez baldin badao, leno eskerrak eman dizkiuk holako hitzaldiek eta, galderi, ene, ene. Nik esan nahi nuke, bueno, arratsalde lehenengotiken, esan nahi nuke honek erakutsi duela ze dependentzi dakoen petrolio kontun. Ikusi dugu, ja dana ahulizia handi bat dakola petrolio falta horrek. Rusia, lehen Rusia eta oin Iraneko asunto honekin geldiu gea ia ezer be. Eta jakin de litro bat gasolinak, 11 gizonen lana iteuela, nik ikusten etorkizun txarra dako hemendik aurrera. Porque ikustean gauzi da, ez dakit nola esplikau. Pike jota do, oin dala 10 bat urte, petrolio lana. Ja, produkzio bajatzen ari da. Eta etorkizune, ja oso agortzen ari da, petrolioa agortzen ari da. Eta hori nola arreglo leike? Bueno, petrolioaren gailurraren kontu hori nik uste dut zalantzan dagoela, eh? Batzuk, teoria diferenteak dagoz horren inguruan. Dena dela energia kontuetan nik uste dut zuhurtasunez jokatzea oso importantea dela. Eta horretarako nik uste dut baita ere, ze bitxia da, baina ekonomian be, Txinan adibidez oso jarrera razionalak dakie, guk ez daukaguna. Neoliberalismoan edo azken 40 urtetan gertatu dan gauza bitxi bat izan dela, arrazoitik aldendu garela eta beti mugitzen garela kanpaina mediatikoen arabera. Eta kanpaina mediatiko horien barne, egun batetik bultzatzen gaitue bide batera, beste egun batean beste bide batera. Eta batzutan energia be bai kudeatzen dugu kanpaina mediatikoen arabera. Eta batzuk esan dabe, eske, txinatarrek esan da, eske Europan kudeatzen duzue, energia eta, erlijio bat balitz moduan, ez? Nik ez dut sinisten energia nuklearrean. Ba, nik bai. Nik uste dut dana berde izan behar dala, eta, bueno, Horrelako kanpainen arabera, no? Eurek antzeko arazoak dituzte, hau da, kanpoko menpekotasun ikaragarria daukie, zer egin dabe? Alde batetik, funtsezkoa dibertsifikazioa. Hau da, aukera guztiakin kontatzea, ez? Energia berriztagarriak bultzatu, energia fosilak be bai mantendu, indartu be bai, azken urtetan, energia nuklearraren aldeko apustua egin, eta berriztu energia beti sistema berriak erabilita, epe luzerako apostuak egin dabe bai, fusioko energia nuklearra, ez dakiten hori ezagutzen duzue, oraingo energia nuklearra fisioko energia da, eta oin urte asko gabiltz aztertzen, a ber, momentun baten fusio energia, edo fusio nuklearraren energia posible izango dan. Aurreikusten ere hori hemendik igual 20 urtera, hogei, hogeita bost urtera posible izango zala, baina hori da beste salto estrategiko bat emotea segurtasunaren aldetik, gaitasunaren aldetik eta abar. Baina bueno, apostu horiek be egin behar dire, ez? Azkenean diversifikazioa eta arrazoiaz jokatzea zuhurtasunez eta diversifikazioa kasu honetan, nik uste dut funtsezko kriterioak izan beharko lirateke batez be Europan. Azkenean Txinaren oso antzeko arazoak ditugu eta. Besteik, galderaik, azken haituk esatezun nere ezagun batek, ez da galderaik inoretzaten ematen, bueno, ez daten etxean esan dek eskerrak ematekala holako zeak egite ditugulako, badie ja urtiek, aigeana geu parkitik ikusten, zertan aigean eroitzen, eta aigeala saiatzen bultzatzen, Jon Sarasua ekarri genuen lehenengotako izintzan, hitz eitea, ze bizi eredu eta oso argi esan zuen, ja orain dela urte batzuk bizi eredu aldaketa bat ez genuen bultzatzen bitartin ez dela ezer egiteik, eta azkenengo urtetan beak gogorabazi digu orain dela 2 urte etorri zala, hona, ja bada marki denbori etortzen, pentsamentu kritikun ingurun, ardi batzu gea, eskaxak, zein, danak be atzetik, eta ikuste dugu ez, ez da nola hala gizartin landu beharra dakeula, o behintzet bultzau behar deula pentsamentu kritiko hori, ezta? Hemen atzin dago baita ere, Jon Mentxakatorre, horren parte izin dana hitzaldi bietan, Adrian dago, pff, nei gonbidapena hemen biloi, honekin jarraitzeko, ez? Guk segiko dugu hitzaldiek bultzatzen, igual beste formato da pentsa beharko deu, ze danok gustu ona gaudenin, etxea joan behar diat, eta eskerrik asko dano etortzatik, eskerrik asko Adrian berriz hemen iziteatik, eta ez da, ez geala nazkatzen entzuten, berriz entzungo dugu berdine baldin ba ere, gustua entzungo dula. Eskerrik asko danoi.